dantzan, ari naiz dantzan. Lanuzte eguna dute gaurkoa Gasteizko Mercedeseko langileek, ELA, LAB eta SK sindikatuek deituta sindikatuen arabera ekoizpena geratzea lortu dute gaur langileen gehiengoa ez baita lanera joan. Osteguneko greba bateratuaren bezperan egin dute protesta izan ere, enpresa batzordeko sindikatu guztiek egin dute bat hilaren 30ko grebarekin 2 protestak eta uztailaren 6rako deituta dagoena ere, langileen hitzarmen kolektibo berriaren gaineko negoziazioen testuinguruan datoz. Bitartean Eusko Jaurlaritzak berretsi du konfiantza duela eta uste duela langileek eta enpresak elkarrizketaren gaindituko dituztela, elkarrizketan gaindituko dituztela elkarren arteko aldeak joan den asteazkenean ekin zieten Mercedeseko sindikatuek lanuztei inoiz ez bezalako erantzuna izan zuen deialdiak 5.000 behargien inguru zeuden grebara deituta eta 95 inguruk egin zuten bat. Mercedeseko langile batzordaren arteko zatiketa agerikoa zen ordea, halere biharko ados jarri dira guztiak. Horren bestez, ondoko eskari hauek egingo dizkio langile batzordeak Mercedesen zuzendaritzari. Hitzarmen duin eta justuak haueko 6. txandaren ezetza eta KPIaren araberako soldata igoerak. Arratsaldeon guztioi, Mercedesen zuzendaritza Gasteizko lantokian 1.200 milioi euroko inbertsioa egitea proposatu dio enpresa batzordeari, instalazioen uneko ahalmena bikoiztuko litzatekelarik arira, Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakaria Alemaniara bat egingo du Mercedes-Benzeko zuzendari exekutiboarekin hitzartzeko, adierazteko Eusko Jaurlaritzak babesa ematen diola multinazionalak aurkeztutako inbertsio proiektuari. Hala inbertsio horrek langileengan izan dezakeen eragina ere bada grebarako arrazoi. Gainera, Arantxa Tapia ekonomia garapeneko sailburuak lagunduko du Urkullu Alemaniara eta gaur gurean izan dugu gonbidatu nagusi gisa egoera ikusita lanuzteak justifikatuak diren galdetu diogu entzun. Langileen ikuspegitikan eta beraien ordezkarien ikuspegitikan, beraien lan baldintzak aztertzea eta ondo definitzea bere zeregina da eta logikoa da zentzu horretan. Beste hainbat plantetan, ez bakarrikan hemen Euskadin, baizik eta demagun Europa osoan, gu Europa arragea, gertatzen dira horrelakoak. Enpresa berri bat esaten genuen kasik planta berri bat sortu behar deala eta beharrak ere desberdinak izango dira, bai lanpostuen aldetik, bai formakuntzaren ikuspegitikan, eta malgutasun hori beste planta batzuetan ere eskatzen da. Beraz, nik uste dut lortu behar dena da, bai enpresaren ikuspegitikan, bai langileen ikuspegitikan, bakoitzak bere interesak defendatuz, gauzatu dadila inbertsio hau eta gauzatu dadila proiektu berri hau. Beste kasu batzuetan ere lortu izan dute, beste urteetan ere, eta konfiantza dugu hori lortuko dela. Aipatutako beharko Mercedeseko plantiaren mobilizazioa eztailaren 30erako Araban dituriko bakarra, Arabako metalgintzako sindikatuak ere kalera irtengo dira, SEA patronalari lan hitzarmen berri bat eskatzeko 2 deialdiok goizuko Mekaterritan abiatuko dira, Gasteizko Bilbo plazatik, eta Araban soilik ez, metalak badu borrokarako beste lurralde bat hartua biharko egunerako Bizkaian. Hala lehen greba egun igarota beste 2 deialdi dituzte aurretik Bizkaiko metalgintzako beharginek protestan hitzarmen kolektiboaren negoziazioa blokatuta dagoela salatuko dute eta soldaten igoera KPIaren igoera baino altuagoa izatea eskatuko dute ere beste proposamen batzuen artean. Bada behin greba deialdiak igarota ondotik espero duten patronalaren erantzuna zaritu da gurean Iratxe Azkue, LAB sindikatuko industria arduraduna. Balorazio positiboa egiten dugu. Gure datuen arabera jarraipena 2019 baino handiagoa inkluso izan da. Grebara irten ziren enpresa txikiak, ertainak, handiak, hitzarmen propioarekin, zuzenean daudena eta bizkaiako hitzarmenagatik. Orduan, balorazioa egia da oso positiboa izan da.
Bestaldetik Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluak etxebizitzen bizigarritasun dekretua onartu du eta horren bidez bizitokiek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan izan beharko dituzten ezaugarriak eta gutxieneko baldintzak arautu ditu. Esaterako aurrerantzean etxebizitzeko 35 metro kuadro erabilgarri izan beharko dituzte gutxienez eta horri beste 4 metro kuadro gehitu beharko zaizkio. Balkoi edo terrazarako lurralde, plangintza, etxebizitza eta garraioetako sailburu Iñaki Arriolak azaldu duenez, asmoa da egungo etxebizitza zurrun baina erreforma garritik etxebizitza aldakor eta malgura pasatzea, hau da etxebizitzaren banaketa aldatzeko eta hartan bizi direnen bizitzako etapetara egokitzeko aukera emango duen bizitokia lortzea. Helburua da zurruna baina eraberritzeko modukoa den egungo etxebizitzatik etxebizitza aldakorra eta malgua izatera pasatzea. Familiaren beharren arabera etxebizitzaren banaketa aldatzea ahalbidetzen duena, obra asko egin gabe edo instalazioak eta zerbitzuak aldatu behar gabe. Gaiz aldatuta berriz Espainiako Kongresu uztail erdialdean da bozkatzeko memoria demokratikoaren lege proiektua eta lege proiektu hori aurrera ateratzeko zuzenketa batzuk adostu dituzte Euskal Herria Bilduk eta Espainiako Gobernuak. Mertxe Aizpurua Indar Subianistako bozeramaileak bart azaldu ditu horietako batzuk. Bestak beste hitzartu dute Ezkabako gotorlekua eta Donostiako Lakumbre jauregia memoriagune bihurtzea. Bada Lakumbrera bertara hurbildu da gaur Aizpurua, eraikina Donostiako udalaren esku geratuko dela Espainiako Gobernuarekin adostu ostean Lakumbren represaliatutakoen senitartekoekin batera egin du agerraldia. Izan ere Espainiako kanpo arazoetako ministerioaren egoitza izan zen Frankoren udako egonaldietan, Aieta auzoan eta Gipuzkoako gobernadore zibilaren bizitokia ere izan zen. Han torturatu zituzten Josean Lasa eta Josi Zabala 1983an. Jaureen lurrak eta dokumentazioa memoria demokratikoaren legea indarrean sartu eta gehienez ere urtebeteko epean utzi beharko dira udalaren esku. Alaxa azaldu zuen atzo egitasmoa Aizpuruak. Akordio bat lortu dugu gobernuarekin, hainbat puntu lortu ditugu, hainbat emendakin sartzea eta hoien artean bereziki azpimarragarria dena da lortu dugula. Aspaldian eskatzen zen eskaera bat zen, Ezkabako gotorlekua memoria gune bezala izendatuko dela, hitzarmen bat egingo da, elkarlan hitzarmen bat Nafarroako gobernuarekin eta beste aldetik Donostiako Lakumbre jauregia ere Donostiako udalaren gain geratuko da eta ura ere memoriaren gotorleku bezala ere izango. Nazioarteko gai erreparatuta berriz Nikola Sturgeon Eskoziako lehen ministroak bere agintaldiko pausorik garrantzitsuena eman zuen atzo independentziaren aferan. Eztabaidari argitasuna eta zehaztasuna emateko helburuarekin orain arteko bide orririk argiena jakinarazi du. Bigarren erreferenduma 2023ko urriaren 19an egitea proposatu du eta argitara atera du hori arautzeko eta antolatzeko lege proiektua. Baliteke baina erresuma batuko gobernuaren baiezkorik gabe kontsulta moduko galdeketa hori legezkoa ez izatea, hortaz Eskoziako lehen ministroak ekimena hartu du eta azaldu du Edinburgok erresuma batuko auzitegi gorenari galdetuko diola lege proiektuaren edukia legezkoa den. Sturgeonek Eskoziako parlamentuan emandu datozen hilabeteetako estrategiaren berri eta nahiko erasokor agertu da erresuma batuko gobernuaren jarreraren kontra argudiatuta. Iragan maiatzeko Eskoziako parlamenturako bozetan herritarrek baiezkoa eman ziotela independentzia erreferenduma egitari. Eskoziako gobernuburuak blokeo jarrera kritikatu dio Boris Johnson erresuma batukoari eta ohartarazi dio orain dela independentziarako garaia. Suedia eta Finlandia ere Ipar Atlantikoko itunaren erakundeko kide bihurtzeko pronto daude. Behin Turkiak bi herrialdei ezarritako betoa kenduta Madrilen batzartu ziren atzo 3 estatuetako agintariak NATOko idazkari nagusiarekin batera. Mendebaldeko aliantza militarrak gaur eta bihar goi bilera egingo baitu Espainiako hiriburuan. Bestak beste defentsan inbertsioak handitzeko eta Errusiarekin mugan dauden herrialdeetan 300.000 tropa alerta gorenean ezartzeko planak onartzea espero da egunotako bilkuratan. Bada bertan hartu daitezkeen erabakiei buruz eta goi bileraren gakoez galdetu diogu gurean Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko Politika eta Administrazio Zientzia Saileko zuzendariari. Ikusten ari garena blokea kohesionatzea eta egun dauden gatazka militarretan
ahots bakarrarekin aritzea, ezta? Alde horretatik, egun zenbait gatazka azkagun, importantena dudarik gabe Errusia eta Ukraina arteko gerra da, baina etorkizunean etorriko direnen zoritxarrez, badirudi etorriko diren horietarako kohesioa bilatzen ari dira eta ahots bakarra lotzen ari dira. Eta lerroburuekin bukatzeko kulturan Oian Eder Euskararen etxeak bere ateak itxiko ditu ekainean 8 urteko ibilbidea eta gero agur esango du antolatutako hainbat jarduerekin batera. Euskal kulturaren erakusleio izan da eta hasieratik finkatutako 5 helburuak zeintzuk diren azaldu dizkigu Iker Turana administrazio eta kudaketa arduradunak. 5 helburu finkatu genituen, batetik euskararen erabilera bultzatzea, euskarazko kultura sormena sustatzea, euskara normalizatzen dauden eragileekin elkarlana sendotzea, kultura erreferente bat izatea, kontuan izan behar dugu, guazi ginenean hemen, inork ez gintula ezagutzen, orduan erreferentzialtasun hori lortzea guretzat ere garrantzitsua zen, eta 5. zen euskara eta beste hizkuntz gutxituak aztertzea. Lerroburuak horrela heldu dieza eguneko argazkiari Gasteizko Mercedes-Benz lantegian lanuztea egiten ari dira gaur bigarrenez lan hitzarmenaren negoziazioen arira. ELA, Klabek eta ESEKak ditute grebaran langile batzordeko gainerako sindikatuek protesta elkarrekin egita baztertu zutelako azkenean 3 sindikatuen arabera ordea erantzun ona izaten ari da deialdia ekoizpena geratzea lortu dute aurreko aste azkenean egin bezala langileen gehiengoa ez baita lanera joan gaur goizetik piketak egin ditu lantegiaren sarreran, baina ez da istilurik izan. Greba deialdien artean, baina bestelako mugimendu batzuk gauzatzen ari da Eusko Jaurlaritza. Mercedesen zuzendaritzak Gasteizko lantokian 1.200 milioi euroko inbertsioa egitea proposatu dio, enpresa batzordari instalazioen uneko ahalmena bikoiztuko litzatekelarik. Harira Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakaria Alemanian bilduko da, Mercedes-Benzeko zuzendari exekutiboarekin adirazteko, Jaurlaritzak babesa ematen diola multinazionalak aurkeztutako inbertsio proiektuari. Hala, inbertsio horrek langileengan izan dezakeen eragina ere bada grebarako arrazoi. Gainera, Arantxa Tapia ekonomia garapeneko sailburuak lagunduko du Urkullu bertara. Halaxe iritzi dio auziari Mikel Diaz de Alda Mercedeseko langile batzordeko kideak. Tapia anderea aurrekoan atera zen nerdarazu batzuekin, non beti enpresaren alde jartzen denean, langileon baldintzak edo behintzat komitean eskatzen ditugun gauzekin jakin gabe zeintzu diren eta ze eskatzen dugun eta ze goratan gatu ginen langileo eta argi dugu politikoek enpresaren alde egin dutela, baina gure gaitza iruditzen zaigu gurekin behintzat harremaren parte ez egitea eta galdetza ze pasatzen den, ze eskatzen dugun eta nahi izan duan moduan. Kristol inbertsioak egingo direla Gasteizko fabrikan. Izango da fabrika erabat osoa 20. mendeko fabrika esaten duten moduan, baina langileon baldintzak 19. mendekoak izatea nahi dute, eta politika horren alde agertzea, bai Eusko Jaurlaritzakoak, bai diputatu generalare bai, ez dugu gertzen. Uste dugu gutxienez, gurekin hartu eman bat eduki beharko zutela, jakiteko ze eskatzen dugun. Ordea Bartasira Alkonza Ibizar Grupeko 25 langileren kaleratzen aurkako epaiketa joan den ostiralean Berangoko enpresa horrek lantaldea eren bat murrizteko erregulazioa aurkeztu zuen 18 langiletik 18 eragingo zien azkenean apirilean 25 langile kaleratu zituen Alkonzak enpresako langile batzordeak ez zituen kaleratzeko onartu eta auzitara jo zuen atzerapenak izan badira ere atzo ekin zioten epaiketa horri. Langile batzordeak kooperatibaren kudaketa txarrari eta utzikeriari egozten die egungo egoera zaila. Gaur arte 4 hilabete daramatzate langileek greba mugagabean eta gaurkoa 122. eguna dute.
Bera esan digu sententzia uste du irtengo dela orain, uztailan. Uste dute uztailan ez bada irtetzen, iraila arte ez da irtengo sententziarik. Bueno, fiskala gurekin dau, badirudi. Eta orain 3. pertsona bat sartzen da. Ordu zer pentsatzen dugu? Gauza zaila dela, baina bueno, 3. pertsona sartzen denez, Eusko Jaurlaritza ez da gertu, Irizar ez da gertu inoiz ere ez, así que 3. pertsona hau, ia zerbait egiten duen, ez dugu uste, baina bueno. Egon ginen orain dela 2 aste horrela, egin zuten asamblada, kooperatibisten asamblada, eta kooperatibistaren partetik ez dugu ezer lortu, Eusko Jaurlaritzak ere ez, eta inork ez digu esan ezerrez. Adunako plantan hasiko dira bateriak egiten, bateria elektrikoak egiten, eta orduan Eusko Jaurlaritzak esan du akzioak erosiko duela, eta dirua sartu behar duela. Orduan gu esaten duguna da, zelan alduzu sartu dirua, kooperatiba baten, enpleguak desegiten duguena. Lan gatazkak horrela ekonomia arloko beste gai bati helduta, erosketa saskiaren prezioak goraka jarraitzen du Europan eta Espainiar estatuan ere. INE Estatistika Institutuak gaur jakinarazi du ekaineko kontsumo prezioen datu aurreratua eta azken hamarkadetako inflaziorik handiena neurtu du urte arteko 10,2ko tasarekin. Igoera handia da, puntu eta erdikoa maiatzeko 8,7ko inflazio tasarekin alderatuta. Aurreko errekorra 9,9ko tasa, martxoan iritsi zuen Espainiako KPIak. INEren arabera erregai garestiak eta elikagaiak izan dira inflazio tasa handi horren erantzule nagusiak, baina datu aurreratuan ez da xehetasunik ematen kontsumo saskiko aldagai bakoitzaren bilakaeraz. Hala ere ezagutarazi ohi da azpiko inflazioaren datua, hain zuzen aldakorrenak diren erregaien eta elikagaien prezioak kontatzen ez dituena, eta hortik ere ez dator albiste honik. Ekainean 5,5 igo da azpiko inflazioa Espainian, prezioen igoerak orokortzen jarraitzen dutenaren seinale. Eta azpiegiturei helduta Lapurdi eta Gipuzkoaren arteko tren lotura hobetzeko Elgarrekin gune multimodala inauguratu dute aste honen Hendaian. Bidasoaren bi aldetako ordezkariak bildu zirenan mugaz gaindiko gune berria estreinatzeko. Bada xehetasun gehiagoren berri izateko Gipuzkoara goaz, bertan baita Udane Arbeo lankidea. Astelehen honetatik martxan da Hendaian Elgarrekin gune multimodala. 10,7 milioi euroko inbertsioak gune honen irekiera ahalbidetu du eta urtean mugaren bi aldetako milioi bat bidaiari hartuko ditu. Elgarrekin egitasmoari esker orain arte hurbil izanik ere urrun samar zeuden bi tren geltokiak elkartu dituzte. Alde batetik Jaurlaritzaren eskutik Euskotrenek kudeatzen duen topo zerbitzua bermatzen duen tren geltokia dago eta bestetik SNCF konpainia frantsesaren tren geltokia dugu. Biak berritu dituzte eta bi zerbitzuen arteko konexioa hobetzeko pasabide zuzenaren bidez lotu dituzte. 350.000 bidaiarik erabiltzen dute urtero Hendaiako tren geltokia eta beste 700.000 bidaiarik mugaren beste aldean, Euskotrenen linearen bidez. Hemendik aurrera bi errealitate horiek elkarri lotuta egongo dira. Geltoki berriari esker bidaiarien eraikina handitu ahal izan da, sartzeko baldintzak hobetu dira eta bigarren erraia eduki ahal izan da. Aurrez aurre izan ditugun erronka ezberdinei, zubilanaren bitartez erantzun diegu. Iñigo Urkullu lehendakariak adierazi du Hendaian inauguratutako intermodal berria Atlantikoko korridorearen katebegi estrategikoa dela. Orain, geltoki irisgarriagoa eta ikusgarriagoa daukagu, mugaz gaindiko mugikortasunaren mesedetan. Bestalde gaineratu du aurrera pauso erabakigarria dela etorkizunan iparraldearen eta hegoaldearen arteko trenbide konexiorako, Donostia Baiona lotuko duen linearen bidez. Tren linea berri hori 2028erako martxan egotea aurre ikusten da. Bistan jartzen gaitu hain zuzen ere, Baiona eta Lapurdiko kostalde guztiaren eta Donostiaren arteko garraio publiko eskaintza nabarmen hobetzea. Muga zeharkatu beharra duten herritarrak milaka dira eta orain Bidasoaren bi aldeetako mugikortasunean eragin handia izango du Eurohiri inguruan eraiki nahi den trenak, baita Hendaian inauguratu berri den topoak ere. Son proyectos útiles para el día a día de nuestros vecinos y vecinas y nosotros aquí en el Bidasoa eso
afortunadamente lo sabemos muy bien. Errealitate bat da, geroz eta gehiago, euro hiri bat gera da. Eta hemen lan egiten duen jende asko iparraldean bizi dela, edo ikasten duen jendea alde batera bestera mugitzen dela, eta horrelako azpiegitura bat izateak izugarrizko aurrera pausua suposatuko duke, ez mugikortasun metropolitanoaren ikuspegitik. Donostia eta Baiona arteko trenbide lotura hiri batetik bestera tren berean eta 50 minutu baino gutxiagoan heltzeko proiektua inoiz baino gertuago dago. Irunen da udane eta hor festak ere bueltan dira, hain zuzen ere San Martzialak ospatzen dira Irunen eta bihar alardea izango dute eztabaidatsua den eta herria bitan banatzen duen desfilada besteak beste alardean. Aurtengoa nolakoa den entzun dezagun. Irun herriaia da, festetan murgilduta dugu, hemen atzean ikusi dezakezu bezala udaletxe parean gaude eta plaza goraino bete dute herritarrek. Bertan izan dira buruondiak, erraldoiak edota herriko banda giro musikaz giroa alaituz. Bihar San Martzial eguna da, Irungo jaietako egunik esanguratsuena eta pandemiaren etenaldiaren ostean, bi urteren ostean bueltan izango dugu alardearen desfilea. Hoi bezala, arrakalez beterik izango da aurtengoa ere, izan ere alarde parekidea berriro antolatu dute udalaren erantzunik jaso gabe, antolaketa bere gain hartzezala eskatu zioten orain jaete batzuk, baina honen eskutik ez dute erantzunik jaso. Testuinguru honetan lehen aldiz alarde parekideak udal gobernu taldeko kide baten eskutik jasoko du hiriko bandera, Miren Etxebeste berdintasun zinegotziak emango die ikurra Elkarrekin Podemos iuko kidaren eskutik. Eta Bilduk bere aldetik ere hainbat eskaera egin ditu udalak eta alkateak alarde parekidari harrera egitea eta desfila udalak antolatzeko urratsak martxan jartzea besteak beste. Entzun dezagun jarraia Miren Etxebeste berdintasun zinegotzia. Hor aigia pixkanaka beste modu batean ere berdintasuna sustatzen Irungo hirian, pixkanaka baita ere jendeak ulertu dezan berdintasuna ezin dela 15 egunetan, urteko 15 egunetan edo hilabete batian albo batera utzi, ez? Berdintasuna urtero defendatzen, egunero defendatzen den kontua dela eta ez dago salbuespenik, ez? Gaiz aldatuta berriz genero ikuspegitik klima larrialdia izan dute Hizpide Gasteizen, Emakundek, Hiobek eta Eudelek antolatutako jardunaldian. Saioa toki administrazioko berdintasun eta ingurumen arloetako teknikariei eta politikariei zuzenduta egonda bereziki, Lorena Aguilar nazioarteko ardunaren bisita dela medio. Klima aldaketa eta berdintasuna landu dituzte Emakundek, Hiobek eta Eudelek antolatutako jardunaldian. Bertan ohartarazi dute klima larrialdia genero arrakala areagotzen ari dela eta eragin negatiboa duela batez ere emakumeen eskubide sozial eta politikoetan, bereziki garapen bidan diren herrialdeetan. Nazioarteko ingurumen eta berdintasun aditua izan dugu hemen Euskal Herrian, Lorena Aguilar izena duen aditua izan dugu bertan jardunaldian bertan, eta berak emandako datuen arabera hondamendi naturalen ondorio ziltzen diren 5 pertsonetatik 4 emakumeak dira. Testuinguru honetan ingurumenari lotutako erronkei aurre egiteko ezinbestekotza jo du desberdintasunaren korapilloak askatze eta honen inguruan gehiago sakontzeko datorren hilaren 30 eta uztailaren 1 Donostiako Miramar Jauregian udako ikastaroa antolatu du Emakundek klima aldaketa eta feminismoa izenburupean. Badarotasuna izan zen atzo Garaie kalean, horren erantzule eta lekuko izan dira Euskal Herriko hainbat herri eta hiritan deitutako manifestazioetan izandako milaka herritarrak. LGTBI komunitatearen nazioarteko eguna izan zen, sexu eta genero askatasunaren aldeko borrokaren egun seinalatua, jendeak ez zuen hutsegin eta ozen aditu ziren komunitatearen aldarrikapenak. Bilbon esaterako, transfobiaren kontrako mezuetan jarri zuten indarra.
San Pedro eguna dute gaur Lekeition, egutegian ongi nabarmenduta gorde ohi den egun horietako bat da herritarrentzat, baina aurtengo aldian beste arrazoi batengatik ere izango da gogoangarri. Izan ere, lehenengo aldiz emakume bat izan da arrantzalez jantzitako 8 lagunen laguntzaz kasarranka dantzatu duena. Ane Maruri du izena, 26 urte ditu, Lekeitiarra etorkizun dantza taldean dabil eta 6 urtetatik egiten du dantza txistuaren eta danbolinaren erritmora begira. Eta eguneko kontuak horrela direla, iritsi da albistegiaren bukaera Tafallako Garces de los Fallos ikastolak datorren urriaren 16an ospatuko den Nafarroa oinezko kanta eta bideoklipa aurkeztu ditu. Erdian Erein izena duena abestiaren bitartez ikastolak familia nafarrek azken 50 urteetan euskararen alde egindako lana omendu nahi izan du eta euskara ereiten jarraitu behar dela azpimarratu du. Nola ez abesti horretxekin agurtuko zaituztegu gaur eta horrela besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu satarian ondo izan eta bihar arte.